Gazteon bizigoraren argazkia nahi denean zenbaki begira jartzea da ohikoena. Langabezia tasa, bataz besteko soldata, baina bada beti kanpo uzten den aldagai bat, gurasoak. Zenbat baldintzatzen du gazteon bizitza gurasoen maila ekonomikoak? Eta haien estatusak? Zergatik ez dugu gaiaz gehiago hitz egiten. Isiltasun horri hitzak jartzeko gurera ekarri ditugu Aiza Intxausti, Eneko Garzia eta Xabi Murua. Ongi etorri Zulora, has gaitezen. Kaixo Iroi eta eskerrik asko etortzeagatik. Zuloraren 3. denboraldiko azken atala dau eta gai potolo bat daukagu zuentzako. Egia da denoi eragiten digula modu batera edo bestera gurasoen maila ekonomikoak eta haiekin daukagun harremanak, baina publikoan ez da asko hitz egiten gaiari buruz. Zergatik uste duzue gertatzen dela edo ados zaudete horrekin? Bueno, norberak bere tripakiak erakustea askotan ez da oso komodo izaten, ez? Etxean gertatzen dena, etxeko dialoguak, etxeko erabakiak, etxean gelditzen dira, eta gure familiako baliabideen inguruan hola azaleratzea askotan tabu bat izaten da, ez? Inkluso kuadrillan, askotan. Hala ere uste dut aldatzen ari dela, ez? Eta gero eta gehiago hitz egiten dugula eta modu irekiagoan. Lehen baizen asko, zer pentsatuko du besteak eta zer esango dute barrideek eta noseke, baina gaur egun ja da, txika, lagunen artean komentatzen dugu, estoy en la mierda, sabes? Noiz ez aldatzen ari dela hori ere. Bai, nik uste dut badaola aldatzen, baina badaola konplexu puntu bat, batez be, gure egoera ekonomikoa bardina ez danean, gure lagunen eta guria bardina ez danean. Eta bai, saldu gaitzuelako esfortzuaren kultura bat eta gauzen lekura heltzeko zure kabuz heldu berzara eta konplexutik behin ikuste dut eskutatzen dela gai hori. Momentu sensible da. Gaztea zeranean badago, ez? 8-10 urteko transizio bat, lan hasi, ikasketa bukatu, bat lehenago hasten da, beste beran dago, hor urteetako diferentzia egon daiteke, ez? Lagunen artean, kuadrilla artean, eta hori, hor askotan, ez dakit, gaia nahiko delikatu izaten da, inkluso konfiantzan gauden, eremu batean ere, bai. Nik behintzat, gai ekonomikoen inguruan, lanaen inguruan, eta gurasoek laguntzeko daukaten hortan, niri kosta egiten zait, lehenengo alditan. Bai, eta gainera, agian badakizunean ondokoaren familia ezin duela hipoteka ordaindu nola esango dut nik, aitonak etxe bat eman didala. Pixkat lotxa hori ere badago. Esango genuke orokorran izkin egiten zaiola gaiari, gu behintzat saiatuko gara horri buruz hitz egiten, eta botako dizuet galdera. Ez dakit, nik adibidez, segurenik ez nuke daukadan unibertsitate gradua izango, ez nuke gidatzen dudan autoa gidatuko, ezin ditzateke bizina izan etxean, gurasoen babesagatik ez balitz. Zuen kasuan, zertan sumatzen duzue gurasoen babes hori, edo nola eragiten dizue horrek, edo zenbateraino, ez? Baldintzatzen duzuen bizitza heldu izan da ere gaur egun. Nik uste dut uneko egunean, ez? Baldintzatzen duela. Nire kasuan bai ere nabari dut daukadan lana izan da gurasoen babesa izan dudalako. Nire ikasketak ere gaztik zen ikasi nuen eta bertan ikasi nuen ze behaieko arentzen ziaten pisua eta noseke baduan. Aski izan da super beharrezkoa bestela. Hala ere uste dut ere, gero ja sartuko gara gehiago gaian, ez baina uste dut ere, denari eman aldiogula buelta eta beste faktore batzuk ere eragiten dutela. Nere kasuan ere bai, Gainera ez naiz lotxatzen esateaz, gradu pribatu bat ikasi nuen, aukera izan dut bidaiatzeko, nik neronek nire xosak atera ditut, baina askotan ez da nahikoa egin nahi dezun guzti hori egiteko. Nire kasuan gainera, karrera ostean ekintzaile izan naiz, eta ekintzaile izateko ere etxean izugarrizko babesa jaso behar izan dut, bestela genuke pausu hori emango, ez? Orduan, zalantza izpiri gabe, gurasoen laguntza beharrezkoa izan dela, beti. Bai, nire kasuan ere zuen antzera, guztiz baldintzatu dit bizitza orokorrean, unibertsitatean pisua ordaintzen zidaten, eta dirua pasatzen zidaten pisua, eta oinarrizko gastuetarako, eta gero nik lan egiten nuena beti zen ekstra bat.
kapritxoetarako da. Azkenean zure dirua den hori benetan ez da zure dirua ze gurasoek oinarrizkoa beti ordaindu izan didate, eta gero karrera bukatuta gero ere gurasoenera bueltatu nintzen, eta oposaketak ikasteko urtebete hartu nuen, eta hori ezinezkoa da gurasoen babesik gabe. Hemen jaso dugun lagin txiki honetan behintzat, esango dugu denok gauden moduan gurasoen babesagatik gaudela. Sakonduko dugu pixka bat horretan eta hitz egingo dugu hemen ordezkatuta ez dauden hori ez ere, baina lehenago jarri nahi dizuet gure WhatsApp taldean nagoen lagun astunaren audioa. Apa, baina, emetxe Toni, jatorre agurtuta iduzet, baina pixka moska dut da gai honekin, egia esan, gaurko gaia, ez dakit, etengabe parekatzei gaituzte seme alabok parasitoekin, ez da, emateu beti tirakari gela gurasoen gandik, eta ez esango ditut. Nik urte batzu badia etxetik joan itzela, eta, bueltatzen naiz egunero bazkaltzera, baina, amari, ez esango ditut, ilusio egitei olako. Amari ilusio egitei, bere semeari bazkari goxoa gartzea, horregatik, ez da, parasitismoa da, win-win, esate zuek gain, gaztek, ez da, win-win, berak irabazi da nik ere bai, eta hortik aurrera mugikorra ere ordaintzea jate, baina plan familiarra da horako, eta hori, abantailak dira, win-win, berriro, Ez que ama ari zait hemen, akubakoa. Bai, udan kubako bidaia iteko ere, utziziaren diru pixka bat. Eta gero mazterra eta hori, baina bere egin nahi nauten ipozik ikusi, orduan, hori lortze duten bitartean, win-win, deno pozik. Zer diozue, identifikatzen duzue Toniren perfil hori? Bai. Batez ere, gurasoen babesa, hemen ikusi dugun bezala, jende gehiena jasotzen du, baina zindut jasan, onartzen ez duena, edo uste duena lehen izan dugun bezala, bere kauz iritsi dela horra, eta hori gainera erakusteko beharra duena. Laguntza jaso dugu, sistema honetan bizi gara, sistema hau mierda bat da, eta ezin dugu aurrera egin askotan, laguntzari gabe, eta hori onartu ezin dutenak, nik ezin dut horrekin. Total. Eta gero gainera gauza bat dago ikustea, lagun artean edo unian edo lo que sea ez. Baina niri kristona morra ematen dit, hau esaten dutenean, influencerrak eta hauek, no? En plan, esken iritsi nahiz hona, nire lanagatik, eta egon naiz, hilabeteak lan, amor, egon zara zure gorason etxean TikTokak grabatzen, en plan. Eta hola iritsi zara hona, eske, jendeak ez du ikusten. Era bat, nik gaineratuko dut, esango nuke, enator bat Tonik nola zerrendatzen zituen, ez? Nik behintzat kontzientzian oso garbi daukat zertan aportatu didaten eta badaba nire kontu propioa, ez? Hontan lagundu didate eta beste hontan ere eta beste hontan eta bilekatzen da lista amaigabea, ez? Baina ondo dago behintzat, konstiente izatea, ez? Norbera, zertan izan geran lagunduak eta hori oso presente edukitzen, ez? Gutxienez esateko, lagundua izan naiz, eta normala da eta naturalizatu behar dugu, baina lagundua izaten ari naiz, ez? Da, pixkat esaten zuen akubara bidaia, pixkat pijipien diskurtsoa, furgonetan bizi naiz, ez dut asko kontsumitzen. Oso ondo, egin alba duzu oso ondo, baina ez aldu bizitza alternatiba bat bezala segienak ezin gara horrela bizi. Ez gainera gezurra da, ez hipiena da pasada bat, zera super gezurra. Amore, baztoaz, Europatik bai eta norko ditzen du gasolina, eta dena, eta bazoazen la furgoneta, zenbat ordein duzu furgoneta? Las hippies, ez que dira. Mira, beste gizarte talde bat da ekintzaiena, nire taldeena. Ekintzaia badirudi, ez dakit, danak garaje batean hasi zirala, ez? Saltzen da irudi hori Silicon Valleyen eta gero atzetikan ez gera konturatzen, baina bakarrik ekintzaietza dago benetan gaitasun handia daukaten familiko pertsonen esku. Eta da, aberatsentzako kondizio bat. Aberatsa ulertu, Nik ez ditut 2.000 kontuan, baina bai, aukera izan behar dezu 6 hilabetez, adibidez soldata batez jasotzeko, ez? Eta edo diru xorro bat eukitzeko, hortan inbertitzeko, ez? Hori ez dago gaur egun jende askoren esku, ez? Eta hortaz kontziente izan martzera. Hor, bi gauza desberdin izan daitezke bat gurasoek eman dizutena bizitzan zehar eta jarri dituzue adibide batzuk, eta beste kasu bat izan diteke beharra duzun egunean, ez, eman aldizutena.
ez dakit nola uste duzue moldatzen duela horrek gazteon portaera, jarrituzu adibide batzu, baina zertan gehiagotan eragin dezake? Pues nire ustez niri lasaitasuna ematen dit, jakitea, pues, bihar supergaizki banago edo bihar ez badut lanik, edo bihar ez badut nire alkilera ordaindu, nire naiteke nire gurasoen etxera, edo beren laguntza jasoko dut. Eta hori da, kriston lasaitasuna. Eta mundu guztiak ez dauka hori. Odo nire kasuan hori da, baina kriston lasaitasuna. Pues hori, alkilera ordaintzeko bakarrik, ez? Pues nik ordaintzen dut, eta nik ordaintzen ditut gastuak. Baina bihar arazoak baldin baditut, nik badut irten bide bat. Eta beste askok ez dute. Bai, niri horrek beti eman dit, kriston lasaitasuna da. Horretan oinarrituta hartu ditut, nire bizitzak erabaki gehienak. Karrera bukatuta lasai egon nintzen denboraldi bat, klase batzuk ematen nituen, ume batzuk zaindu tabernan, baina soldata finkori gabe. Eta hori egin ahal izan dut, neukalako lasaitasuna, gurasoen etxean bizi naiz, edo bueltatu nahiteke gurasoen etxera, eta bestela ziurrenik karrera bukatu eta Kutxabanken hasiko nintzateke lanean, soldata bat ziurtatzeko, seguro. Nik uste dut, nire puntutikan hitz egin dezaket, ez? Nik gaur egun akaso soldata bat dut, ez dakat bizitza prekario bat, baina, adibidez, nire bikotearen familiaren etxean bizi naiz, ez dugu alkilerrik ordaintzen, eta hori laguntza izaten jarraitzen du, ez? Akaso behar izan hori ez tezu, baina izugarrizko laguntza da. Hala ere, ari gara hitz egiten klase privilegio hori duten gaztez, eta ez da noski Euskal Herriko gazte guztien egoera. Guraso guztiek ez dute, ez dakit, etxe bizitza bat jabetzan, eta kasu batzuetan badira seme alabak gurasoi laguntzen dietenak, baita ekonomikoki ere ez ziturrek banatzen bi oso talde desberdinetan gazteak. Bai, guztiz. Eta nik uste dut gu daukagun laguntza ez daukatenak guztiz salduta daudela momentu honetan. Agian unibertsitatera ezin dira joan, edo joan albadira lan egin behar dute, etxean lagundu behar badute, bizitzak ez dizu ematen. Eta gurasorik ez badaukazu, etorkinak, pila jende dago, gure gogorean ez dagoena. Eta gu gauden lekura, gaur egun gauden lekura iritsi ezin dena, baliabide materiala falta zaizkiolako. Eta azkenan gara superprivilegiatuak. Erentzun dugun audioa ez, horik, bera ez duela ikusten laguntza, ez gara superprivilegiatuak. Super. Eta jende asko dabil, hori, lan superprekarioetan, eta gainera diru hori ez da, berentza, esan dugu, lan egiten genuela, ekstra bat izateko. Eski hori da, opari bat, eta, karo, opari bat, bizigaren sistema kapitalistan, ez? Baina berez, badago jendea, hori dela, hori, lan superprekarioa eta diru hori familiari emateko bizitzen jarraitzeko. Orduan, eski realitate hori ere ezagutu behar da. Eta guztiok baitugu lagunak, ez, barkatu. Guztiok baitugu lagunak, ez, pues igual, zuke batu duzun alen, igual, ezin du ordaindu bere pisua, ezin du lagundu etxean, eta gu hemen, eski ez dakit ze iPhone erosi, zi 14 edo 15, ez da, karo, osortzen da ez, pues, nola esango dut nik hau, pertsona ezin du bere familiari lagundu. Nik esan behar nun, nik zuzenki ez, baina badukadala bitarteko baten bidez, ezagutzen dut, hogeita gutxiko pertsona bat, Donostiarra, berak ekartzen duena soldata etxera, adibidez. Eta horrelako pertsonak, horrelako gazteek are eta gutxiago kontatzen dituzte horrelako gauzak, ez? Gu gure egoera privilegiatutikan, akaso ez da intabua, ez? Baina horrelako pertsonek kuadrian ez dituzte gauzak hain errez kontatzen, ez? Baina badude gure artean, eta askotan esaten da Gipuzkoan edo Euskal Herrian, aberatsa dela, eta hala da, aberatsa da, beste lurralde batzuekin konparatuta, baina Gipuzkoan ere pobrezia badago. Gipuzkoa esaten dut Donostin gaudelako, baina Euskal Herrian pobrezia badago. Eta askotan isilduagoa gure egoeran dauden gazteena baino. Eta gertatu liteke hainbeste errepikatzearekin mantra hori, ez? Euskal Herrian bizi maila altua da, eta ez da lurraldetan bizi maila altua da, are ezkutukoago egiten dituela errealitate horiek, edo esaten zenuena, ez? Jendeak ez duela sentitzen bere burua eroso, gai, edo babestuta hori esateko ere. Bai,
Bai, eta Euskal Herrian miseria tapatu egiten da. Lorea jartzen zaizkio eta izkutatu egiten da. Baina kuadrilla, bertan, gure kuadrillan denok egin dugu tabernan lan, baina batzuk behar izanagatik egin dute, eta beste batzuk ez, eta nik uste guztio garela kontziente egoeraz, eta sarri ez dela horretaz hitz egiten, baina lagun talde berean ere egoerak ez dira berdinak, eta askotan asumitzen dugu, ondokoa gure egoera berean daudela, baina ez da horrela. No, nire kasuan nik uste dut baitz egiten dela, edo gutxinez nire inguruan baitz egiten da askotan. Baina, gertatzen da naturalki ez, igual, ez dakit nora faltzera, eta batek dio, eskezin dut. Eta da, en plan, egoera super normala eta super naturala. Gero hori nola landu edo zer egin horren aurrean, ja, korreia bakoitzak ikusiko du edo zer egin ez, baina ni uste dut baitz egiten dela, eta gero eta normalizatuago ikusten dugula. Batek esatea, ez dinez joan zerbait hartzera, ezin dut ordaindu orain hori. Eta, bueno, hori sartzen da ez zer egin, ez? Edo lagun bezala zer egin dezakegu. Porque batzutan ere da, en plan, gu gonbidatuko dugu, pero es en plan también, Salvadora Blanca, en plan, hau da, bueno, komplexua da, zaila, egoi gaia. Eskatuko dizuet orain, gurasoen paperean jartzeko, buelta eman da. Zenbateraino da gurasoen obligazioa seme-alabei erraztasun horiek ematea, edo zenbateraino da hori ona? A ber, depende zien den erraztasuna, ez? Erraztasuna baldin bada Kubarako bidaia, pues igual, ez. Erraztasuna baldin bada ikasketa batzuk, pues igual, alde neinean, ez. Ez dakit, igual, eskin izut derrigorrezkoa. Osea, ikasketa batzuk bermatzea, ez? Edo, jo que se, gaur egun bekei esker, edo dena delakori esker, lortu badaiteke, uste dut gauza batzuk bai direla beharrezkoak. Eta azkenean, nik ez dut erabaki munduntara etortzea, ni ekarri naute, orduan gauza bat minimo batzuk uste dut bai direla beharrezkoak eta esango nuke derrigorrezkoak, bai. Bai, nik uste dut bizi baldintza batzuk guztiok izan beharko genituzkela bermatuta kontua da hori gurasoen gain jauzi behar den edo ez, baina minimo batzuk zuk esan dizuna ez da berdina Kubara bidaia edo ikasketak janaria etxe bat, oinarrizkoa denok izango beharko genuke bermatuta. Baina, karo, kasu guztietan ez da hori, eta ez dakiz puntutaraino behartuta duen gurasoak hori ematera da gero zenbateraino eman aldu zen. Nik esan dut unibertsitatea, nik ere beka jasotzen nuen, baina hala ere, beste batzuk ez dira beka eskatzera heltzen. Orduan ez dakit. Da, hor zalantza daukat, noraino den gurasoen ardura hori. Gaur egun argi dago, beraien gain jausten dela, da egin behar dute, zuk esan duzu. Nik ez dut erabaki hemen egotea, eta jan behar dut. Bai. Nik uste dut ala ere behar edo derrigorrezko hitzoiek oso potoloa dirala, ez? Ni gurasoen paperean jarrita, gurasoa naiz eta posible balin badet, posible duan kasuan, ateratzen zaitez. Eta tori taperra, tonik zioen bezala, eta tori bestea, eta behar dezu ez dakiz zer, eta hemen hobea dakazune dezunerako, eta lehen neko komentatzen zuen bake mental hori zure seme-alabari eskaintzea, alde neinean bintzat berriro, oso sano dela, naturala dela, eta azkenean maitasuna sari gera. Ez gera beste zertaz ari, ez? Bai, eta gero ere ezberdina da, igual, 25 urte izatea eta lan bat izatea, eta zu espero izatea etxean bazkari ematea, esan plan, espabila, no? Eta beste gauza bat da, 16 urte izatea, eta bueno, esaten duguna, ez? Nizutut gauza minimo batzuk, bai izan beharko luketela, gero gauza bat da, karo, gurasoi zer ematen dien gizarteak. Porque, karo, guari gara hemen izketan, denak txuriak, denak hemengoak, gure familiak baituzte lanak, eta gainera kontratu indefinido eta olakoak, baina, karo, mundu guztia ez dago egoera berdinean. Orduan, gizarteak ez badiek gurasoi bermatzen beraientzat, minimo bat, nora eskainiko diete beraik beren seme-alabei minimo batzuk. Bueno, gustatu zait, Aixak atera duena, hor gainetikan bota du, baina esan du, nor lagundu beharko liguken, ez? Gurasoi eman behar diete laguntza gero guri lagundu alizateko, edo zuzenean gazteak lagundu beharko lituzkete, ez? Instituzioek. Niretzako askotan hori da, ez? Gurasoak lagundu behar gaituzte, segun ze gauzekin. Baina ezberdina da, azkenean. Ezberdina da. Gurasoi laguntza, guri laguntzeko edo guri zuzenen laguntzea. Eskin ustez, baina, gero, niretzat beste alde baten dago, gero, nire gurasoek ekiz diru jaso dutelako, ekiz arrazoigatik nik merezi dut diru hori, da ez da merezi, oinarrizkoa argi dago baiz, baina zergatik nik eta nire ondokoak ez, justo nire gurasoak izan direlako
Maite eta Foster, eta nire ondokoarenak ez. Eta gero ni oso kontra nago, guraso askok, beraien seme-alabak lanera bidaltzen dituzte, ikas dezaten zer den lana eta zer den esfortzua eta zer den dirua beraien kabuz irabaztea behar izanik gabe, hau da. Klase privilegio bat duten familiek, sarritan, seme-alabek esfortzu hori egin dezaten, ikas dezaten, eta begira, ni alban ez bizi, esplotatua izan gabe, 23 urtera arte, aurrera. Orain bai, sartu gara lokatzetan, baina bildu behar dugu beste iritzi bat ere, zure txanda, Portillo. 280.000, 325.000, 1.200.000 hilabetian, milioi bat! Ama, zuk 80.000 euro bat dazkazu niretzako. Pixu batentzako da, pixu batentzako. Baina, balkoik ez, eta logela bat. Komuna justu, baina, bai, etxe bat zarautzen. Bizitzan beti esan digu, ikasi lan bat eukitzeko, eta aurreztu etxe bizitza bat erosteko. Baina nola erosiko dugu etxe bizitza bat 1.200 euroko soldata bat balin badakau. 35 urte berko genitun sarreran erdila ordaindu ahal izateko. Ta etxe bizitza erostia eta segea, baina alokairua ere berdin. 1.000 euro sarrera, 1.000 euro alokairuko aurrenengo hilabetia, 1.000 euro fiantza, eta hori hartze balin mezue. Orduan galdera da, gaur egun dakaun egoera prekario honekin nola indezakegu gaztiak gure bizi proiektua aurrera eramateko gurasoan laguntza gabe? Eta zesanik ez, hilabete bukaeran etxean lagundu berduen gazte horietaz. Ikuste zuen bezala etxe bizitza adibide garbi bada. Gure gurasoek eta behien xosek gazteen bizitza zeharo baldintzatzen dute. Bueno, euria hasi du, bagoaz etxean. Gazteon kezka handienetako bat da etxe bizitza, eta gainera sortzen du kate bat, ez? Belaunaldi doana. Bai, eta esango nuke gainera gure kulturan etxe bizitzak batez ere baserrietan eta zentralitate bat zeukala, eta oinordetzan ematen zen gauzarik preziatuena etxe bizitza zela, eta gaur egun gure gurasoek ez hainbeste, baina gure aitona amonek eta bat zeukaten etxe bizitza ondorengoentzako, nire seme-alabak etxe bat izan ditzaten, bakoitzak bat albada eta horretarako aurreztu, eta kultura hori bat zegoela eta jaso dugula beraien gandik askok oinordetza bat, adibidez. Era bat, nik uste dut gaur egun ere badagoela hori. Kultura frankistatik datorren zeba da, etxe bizitza oinordetzan ematearena, hori Franco sustatu zuen. Eta gaur egun ere bai mantentzen den zerbait da. Europa iparraldean hainbeste egiten ez den gauza da, eta hemen mantentzen den gauza da, horregatik lehen ere bai aipatzen nuen, ez? Baldintza horien baitan gustatzen zaigula, bizi nahi degula, eta etxea en propiedad, esaten den bezala, ez? Hori ere bai aldatu daiteken gauza da, eta gero dago, Julenek ondo esaten zuen, gero dago alokairua, eta alokairua ere bai haze alokairu diran, ez? Ez dala soluzioa, bata edo bestea hartzea, baina bai, hori bai epatu nahi nuen. Eske berriz ere zaila da, ez? Ze gurasoek eman behar digute guri etxea, gurasoek lagundu behar digute guri etxe bat erosten. Eske ez da beren lana. Hemen araztua da gizarte kapitalista, ez? Eta goden prezioak eta tal. Eske nik etxe bat izan behar dut. Izan behar dut, da eskubide bat. Ezin dena izan da, gaur egun inork ezin duela pixu bat ordaindu. Eta eske hori da, hemen ustez gurasoek ez lukete laguntzarik eskaini behar. Bai, eta etxe bizitzarekin hainbeste espekulatu da gaur egun ia etxe bizitza gehienak batzuen esku daudela eta besteek ezin dutela erostera aspiratu ere egin. Baina, hitz egiten ari gara erosteaz, alokatzeaz, okupazioa ere hor badaude beste aukera batzuk eta ematen du erostea dela zerbait bermatuta izateko aukera bakarra, baina orokorrean etxe bizitzaren merkatuari, denari, buelta handi bat eman behar zaio, guk, nik uste dut gure belaunaldiak egunean bizitzarekin nahikoa dugula, eta nik planteatu ere ez dut egiten, ondorengorik izatea ere ez, baina izango banuen nuke planteatuko
haiei zerbait ustea edo horretarako nire bizitza eskaintzea. Adibidez, oroitzen dut behin nire ama eta izebaren arteko elkarrizketa bat, Londresen etxeak, zentrokoak horrek politak direnak, ez daude jabetzan. Uste dut direla, 80 urterako edo orain VP askorekin ere egiten da. Beraiek beraien artean hitz egiten, orduan zetako nahi dut. Zure bizitza osoan, 80 urte, etxe bizitza bat ordaindu duzuenetik, hilko zaraia, baina badugu hori jabetza nirea eta hil ondoren ere nire familian jarraitzea eta berez ez dauka zentzurik. Claro. Egia dara ideia hori superbarneratuta dugula eta horregatik askok ez dugula seme-alabarik izan nahi. Porque en plan, eske nik zer utzeko diot. Osea, ze etorkizuna emango diot aurroni, eske ez daukat etorkizuna niretzat. Orduan, asko hitz egiten da ez, gazte gaur egun ez dute seme-alabik. Pues normal, eske normal, nola izango ditugu. Hori da kriston dirutza. Bai, eta da nik uste dut gure orain arte familia eredu bakarra ikusi arazi dela eta familia nuklearra da, erentzian albadea pixu bat, klase ertainekoa, eta orain beste egoera asko ikusten ari gara, gurasorik ez duten umeak, umerik ez duten gurasoak, familia alternatiba desberdinak ez direnak biologikoak eta guzti horiek ez dira sartzen gaur egun daukagun etxe bizitza ereduetan, ez da arkitektonikoki, ez dakitola esaten den, baina ez da arkitektonikoki, ez da oinortetzan ere. Eta horre lotuta badago beste gauza bat ere, ez? Gurasoen sostengu ekonomiko hori izateak, zenbateraino garamatzan gero haien espektatibak bete nahi izatera, edo haiekin halako zor bat sentitzera nahi bada ez ekonomikoa, baizik eta beste zentzu horretakoa. Askotan gehiago eragu, nik hasieran aipatu dut antzeko zerbait eta da, ni oso konstiente naizela, ez? Laguntzen didatenean, noala nere buruan nere zerrendatxoa egiten, hontan baita, eta hontan baita, eta hontan baita, ez? Eta askotan nik nere buruari jartzen dioten zor bat dela. Gurasoek eskatu edo, ez? Presionatu baino, neronek jartzen dio dela nere buruari, zorretan zer, ez? Eta nire kasuan, ni buelta asko ematen dizkiot, ez? Ze jarrera hartu, zer egin, nola erantzun, ez? Alduan einean edo. Nik imaginatzen du familiaren arabera eta gurasoekin nolako harremana duzunaren arabera. Nire kasuan, nik beti saiatu izan naiz argi uzten beraiei laguntza jasotzen dudala, baldintza gabe, gero jatorra naiz beraiekin, jatorra naizelako eta punto, baina uzten didaten diruak ez dit baldintzatuko nola zaintzen ditudan edo zer eman dudan eurekin. Total. Eta hori beraiei argi utzi diet beti eta justu nire kasuan sortea izan dut, baina imaginatzen du familiaren arabera ezberdina izango dela. Bai, eske zorrarena da super pertsonala. Eske adibidez, nire amatxik gauza asko ordaindu dizkit, adibidez, kotxaren karneta, baina gero nik gorrotatzen dut nire amona, orduan. Eske zorran ez diot ez ere emango, sentiten dut. Eske familiaren kontu hau dirudi ez, hori zaintza eta guraso edo dena delako izatea da, diru ematea. Pues ez, ematen badiazu primeran, baino. Eta gero, norbere bizipenetik edo kasu pertsonaletik harago ere, gurasoen babes hori izatea izan liteke modu batean gazteak sokamotzean mantentzeko mekanismo bat edo betelezake funtzio hori. Alegia, gurasoen babesa baldin badute, ez dira sartuko beste gauza batzuetan. Nik uste dut bete dezakela, baina pertsonalki uste dut gehiago lotzen garela, bankuei eta gehiago ekonomikoki gehiago baldintzatzen gaituela horrek, sozialki edo gure konportamentuetan baino. Uste dut, azkenean ekonomikoki loturik gaudela eta horrek ja baldintzatzen digu bizitza osoa. Lan bat izan, azkenean gizartearen markoaren barruan sartzen gara, zorrorik itatzeko behar izana dugun unetik. Enuk esango hainbeste, agian beste modu horretara gurasoen presiotik edo kontrolatzen gaituztenik. Hala ere, kasuak kasu, baina... Bai, adibidez, nire bet datorkit burura zen nire kasua ez da, baina nire ekarrita LGBT pertsona askok bai entzun dute ez. Nire etxean bizi zarenean, nire dutana, amor, nola, eta bakitago nire postutik izatea erresa dela, baina gero beraten egotea, eta zure gurasok izatea, nire etxean bizi bazara, nire dudan bezala izan behar zara, eske hor laguntza, ez da laguntza. Txantaje bat. Eta da esplotazioa, eske
Ni Aixarekin nago ere bai, lehen aipatu duen hortan, ba hori ez, alderdi ekonomikoak asko baldintzatzen duela, eta gurasoak baino kate motzean beste, gure bizitzako arlo ezberdinetako sistemako beste eragile batzuk lotzen gaituztela kate motzean, beste gai batzuekin, ez? Azkenean gure kasuan hiruak eredu osantzeko izan dugu, ez? Orduan, gurasoen laguntza printzipioz izan da beti, lagundu nahi izan gaituztelako, eta ez dute ezer espero, ez, horregatik, baina beste kasu askotan bai erabi izan da hortarako, txantajea egiteko. Eta askok izaten dute beren etorkizuna bermatzeko, ez, en plan, ni lagunduko ditu nire seme-alabak, gero haiek ni laguntzeko, ni gaizki nagoenean laguntzeko, eta, zuen arazoa da hori itxegitea, ez, porque eske, gero etorkizuna ikusiko dugu gertatzen den, eta nik laguntza eskaini aldudan, edo ez. Edo eskaini nahi dudan, edo ez, hori ere, hor dago. Gero zuk esan duzuna nire etxean bizaren bitartean, nik behitu dana egin beharko duzu hori zenbat aldiz entzun dugu, nik uste dut inguruan pilaten entzun dela. Eta baldintza horiek zein diren, guraso jartzen dituzten baldintza horiek zeintzuk direnak ere baldintzatzen du. Azkenean, jende asko kuko egin behar izan dio gurasoen sostengu horri, bere bizi eredu propioa izateko, edo berak nahi duena egiteko, eta hor bai, gelditzen zarela guztiz salduta, gizarte mailan. Gurasoen sostengua esan dugun bezala, puntu batean ezinbestekoa da. Baina ez dagoelako beste sostengurik. Da, edo gurasoak, edo inorrez. Gainontzeko sostenguak dira, pagak. Diru laguntza bat 200 eurokoa, urtean behin, IPCA igo dalako. Eta tori beste hau, beste 100 euro, ez dakiz zertarako, ez? Salduta galditzen zera, erabat, ez? Claro. Ez horregatik eta hori ez dago nahi un pixka bat, ez? Ez dela bakarrik babes ekonomiko aski. Beste babes batzuk ere behar ditugu. Ni behar dut espazio bat aski izateko, ni behar dut espazio bat ni neu izateko, azteko eta nahi dudana izateko. Orduan, babesa baldin bada bakarrik ekonomikoa, agur. Eta agur berriz ere privilegiotik eta aukera hori izan da ez, noa eta nire bizitza egingo dut. Baina babesa ez da bakarrik ekonomikoa izan. Ondo iruditzen mazaizue gaiaren beste ertz bati helduko diogu eta horretarako norroberik lego eriberi baino. Onena! Zinemagileak, bidaiariak, artistak, influencerrak, posible dira bizitza mota guzti horiek gurasoen babesare ikusezina gabe? Ta zein gutxitan aitortzen den, ezta? Baina bada irtenbide hitz egiteko garaia. Prest gaude erentziak zalantzan jartzeko edo errenta unibertsala ezartzeko? Ez badira gurasoak eusten gaituztenak, nork eutziko gaitu. Fiatu gaitezke soilik estatuaz, zegaitik ez gazteak komunitate bezala babestu. Bi gai potolo jarri ditu Leo mahai gainean, bat badirela lanbide batzuk edo bizibide batzuk gurasoen babes ekonomikorik gabe zirenak aurrera eramateko oso errazak esango dugu, ez dakit artista izatea, influencer izatea edo oposaketa luze batzuk prestatzea adibidez, baina hor dago gurasoen estatusarena ere edo gurasoen komunitatearena. Horrek ere badauka eragina. Ez dakit zein adibide okurritzen zaizkizu edo nola ikusten duzu hori? Bai, nik uste dut argi dagoela, adibidez, nik zuzenbide ikasi nuen da, nire gurasoak izan balira abokatuak, ekiz izendunak, ja kontaktuzare bat daukat, kapital sozial bat daukat, ezagutzen naute, eta ja mundu guztiak itxita dituen ateak eta jo behar dituenak nik irekita ditut eta berdin, artisten munduan zer esanik ez, zure gurasoak izen bat badauka, nahi eta nahi ez gero aterako zaizu ondo edo ez, baina ate batzuk irekita dituzu. Da hori horrela da. Bai. Karga bat izan daiteke, bai, espektatiba batzuk daude zure gain, bai. Baina hala ere beti bide bat zabalik daukazu besteek ez dutena. Entxufismoaren gizartean bizi gara, orduan kontaktuak izatea beti da ateak irekiak izatea. Nik hemen gehitu nahi nuen edo komentatu nahi nuen ere askotan olako lanei buruz egiten dugunean enfoka jartzen da pertsona hauetan ez. Artista izan nahi duzu, baina, claro, artista izateko privilegio hau izan behar duzu, no seke, eta no sé cuantos, eta direla super, deabruak, eta da en plan, amor, pues eske bizi garen gizartean, ni artista izateko derrigortzen naute laguntza izatera, pues ez da gainera nire errua izango, osea, eskera da, privilegio bat bada, baina hori bizi garen gizartearen marron ez luke ala izan behar.
Bai, eta aprobetxatu. Claro. Eta gero Leok aipatu dituen lanbideetan, nik uste dut jardun zaitezkela gurasoen sostengurik izan gabe, berez, zuk apustu egin dezakezu, artista izango naiz, influenzera izango naiz, baina ez duzu lasaitasun berarekin egiten, bestela atzean beti daukazu koltsoia eta izan ezean benetako apustu bat eta benetako arrisku bat da. Azkenean, azeleragailua eta frenoak dira, ez? Gurasoek familian kontaktua balin badaude, ez? Estatus sozial bat balin badago, azeleragailua da, kasu erabazapantuta eta beste batek 10 urtetan egiten duen bidea, bazuk igual urtebetean egina dezu, ez? Eta beste batzuen kasuan, beste freno horiek, ez? Nik artista izan nahi dut, eta zerotikan hasita bidea egin behar dut, ez? Eta hor pasa ditzazkezu urteak eta urteak, zure bidea egiten. Atzeko sostengoa ez badaukazu, egoera oso prekarioetan egongo zeran horietan, ez? Orduan, nik uste dut, entxufismo horiek dirala azeleragailuak eta gero daudela freno sozial batzuk. Bai, da, nik uste dut apustu hori hartzen baduzu kasu horretan, ezakit artistei buruz hasi gara, adibide berarekin jarraituko dut, baina artisten kasuan hasi zaitezkela lanean eta ibilbide profesional bat egiten, baina bitartean beste lan bat izan behar duzu, bai edo bai. Eta... Baina hori freno bada. Noski, bai, noski. Eta freno handiena da kapitalismoa, beti. Ez que ala da. Bai. Ez que araztu da kapitalismoa, beti. Osa, esan du duana, ez que ni artisten ebut, artistizeteko aukera izan beharko nuke, eta listo. Eta Leok behi gainean jarri duen bigarrena, erentzien kontua. Zalantzan jarri beharko genituzke erentziak, pres gaude horretarako gizarte moduan? Nik uste dut ez gaudela prest gizarte moduan oroar, baina guztiz beharrezkoa dela zalantzan jartzea. Erentziaren sistema baino zerbait injustuagorik, bueno bai, kapitalismoa bera, baina bai, zalantzan jarri behar genituzke erentziak, familia bera zalantzan jarri beharko genuke, eta orokorrean gure ohiturak eta bizi eredua bera. Eta horren baitan dago prekarietatea, horren baitan dago etxe bizitza bat ezin eskuratu izana, eta hitz egiten ari garen guztia. Dagoelako sistema karratu honetan bizi garelako, eta hortik kanpo dagoen guztia salduta dagoelako. Nei erentziarena temazo bat iruditzen zait, ez? Ze Aixak dioen bezala, nik adiez, nik uste dut asko geroz eta gehiago aldentzen gaituztela, ez? Gure lagunen artean diferentziak balin badaude eta a familia bizi bada modu batera, bestea behartsuago balin bada eta beste modu batera bizi bada, erentziek hori biderkatu egiten dute eta geroz eta polarizatuagotzen dituzte familia arteko baldintzak, ez? Erresa da esatea, erentzia guztiak erdira, mai erdira, baina gero norberari tokatzen zaionean erentzia jasotzea, aber nork uzten duen erentzia mai gain erdian, ez? Horregatik iruditzen zaite mazo bat, publikoki esan dezakegulako, guazen erentzia mai gaineran jartzera eta guazen birbanatzera, baina benetan momentu danean egiteko, zer, ez? Orduan, ez daukat iritzi garbirik, nik zer egingo nuken, sekula ez zaidalako tokatu erentzia jasotzea, ez? Baina iruditzen zait oso zaila, oso eskuzabala izan behar da bat, hor muturren aurrean daukan erentzia bat benetan usteko, eta hor lanketa izugarria dauka horrek, Eta nahi behuzue, gaian sakonduta edo horri beste galdera bat erantzita, zer eduki beharko genuke bermatuta, zuk esaten zen duen hori egiteko, ez? Zer eduki beharko nukenik bermatuta esateko, noski erentzi hau jarriko dudala eta banatu dadila edo joan dadila, joan behar duen lekuetara. Ez ni superastuna naiz, baina ez dut araztua berriz ere dela kapitalismoa. Ze, karo, bizigaren gizartean da dena niretzat. Eta nire nahi dut, baudana baino gehiago, eta nahi dut hobe izan, eta ospe gehiago izan, eta arrakasta gehiago izan, eta dena niretzat. Orduan, bizigaren gizarte honetan, eski nire ustez tontuna izango gineatek esaten bagenu nire entzi hau guztiontzat. Pues eske ez gara gizarte hortan bizi, gizarte eredu hortan bizi. Horren, latu beharko genuke sistema ekonomiko osoa hortara iristeko.
Gaur egun dena da pertsonala. Ni ustez hemen ez dugu komunitatearen ideia hau. Dena da guretzat, baina eske bultatzen gaituzte ontara. Guztiok nahi dugu etxe bizitza bat guretzat, eta gure soldata, eta gure gauzak, eta etxe hau niretzat, eta hau aldin bada niretzat, eta horrein usten banauzue nik sofa hau nire etxera eramatea, eramango nire etxera. Sabes, eske, dena nahi dugu guretzat. Ni ados nago arazoa erran dago, arazoa kapitalismoan dago, eta planteatu daitezke partxak, planteatu daiteke erentzia unibertsal bat, planteatu daiteke soldata unibertsal bat, beti partxak izango dira, eta ezin da erabaki individualen menpe egon nik erentzia jaso eta komunitateari. Hori ere ez da. Dirua emango da, eta klaseak mantentzen dira beti, eta kapitalismoan aberatzen seme-alabak aberatsak dira, eta pobren seme-alabak pobreak dira. Hori horrela da, orduan, arazoa erran dago, egia da partxe batzuk, ondo etorriko liratekela. Baina... Bai, bikote, baina norberak beretikan egiten badu, ez? Norberak beretikan bere alea jartzen badu, bada sistema aldatzeko beste modu bat, ez? Esan nahi dut, norberak berea proposatzen badu eta egiten badu eta, ez? Ale bat izan da ere, igual 2000 ale edo 100.000 ale batu eskero, bueno, ja gure menditxo bat badaukagu egin. Eski hori berriz ere da, fokoa jartzea herrian, eta herriak egin behar du, eta jendeak egin behar du, eta zu birtziklatu behar duzu, ze bestela dordokak hiltzen dira. Baina eski hor daude enpresak ere, beren gauza egiten, eta jek ez badute beren aldatzen, nik birtziklatzea ez du ez dara aldatzen. Bai aldatzen dugu, ez? Eta guztiok birtziklatu behar dugu, eta guztiok veganoak izan behar gara, eta guztiok aldaketa hauek egin behar ditugu. Baina eski berriz ere fokoa ezin da jarri gugan. Eta guk egin behar ditugu aldaketa txikiak. Ze gero sistema ez bada aldatzen, haiek jarraituko dute txatxin niretzat eta txatxin niretzat. Eta nire herentzia... Antxitatearekin dordokak hiltzen ari direlako munduko beste puntat. Claro. Nire ustez ezin da erabaki individual bat izan, ondo, nirea ematen dut eta supermaja naiz eta superjatorra, baina horrek sistema bere horretan ez du aldatuko. Nire ustez ezin da hortik joan. Horekin ez dut esan nahi, goitza jarraitza lo suyo, eta ezin dugu zer aldatu, la más fuerte, ez. Zerbait egin dezakegu eta aldenean saiatuko gara ez, zertxobait egiten argi izan da, nire erabaki pertsonala ez duela ez zer aldatuko. Nik aldare galderari helduko banio eta nire alea jarri beharko banu, baldintzak, garbi eduki beharko nuke, niltzera arte, ondo bizi naitekela, gaitezkela, nire familia, nire sendia, ezer faltako etzaiola, bake mental hori eduki behar dut, gero erentzia bat banatzeko edo emateko, superbientzia instinto hori eukiko dut, akaso, baina niretzako bake mental hori izatea derrigorrezkoa da. Eske bestela esaten dezuena, nire ala jarri, baina ez besteek, ez sistemak, ez inork ez badu jartzen, nizeari naiz nire alea jartzen ere bai. Eta etxe bizitzan, lehen gara etxe bizitza hitz egiten, eta gaur egun erentzia gehienak etxe bizitzatik doaz, ze dirua ez dakit nork duen, baina orokorrean berplanteatu beharko litzateke etxe bizitza bat jabetzan izatea behar, agian etxe bizitzak ez dira jabetzan izan behar, eta inork ez lituzke izan behar. Gauza asko planteatu daitezke planteatzen hasita, baina arazo potolo bat dugula. Baina ez zaila da, Bai, zaila da. Orain arte aipatu dugun dinamika hau eta nahi baduzue ondorengoi ez ongizate hori bermatzearen eta uste duzue izan litekela gure belaunaldiarekin amaitu liteken zerbait, ikusten duzue joera hori eten litekeela? Nik uste dut alabeharrez etengo dela, ze agian ez garela gai izango ondorengoak gu sustengatu gaituzten bezala sustengatzeko. Eta espero dut alabeharrek gure bizi ereduak pixkat aldatzeko balioko duela eta pixkat bizitza komunitario baterantz egingo dugula, espero. Nik uste dut ez dela desagertuko guztiz. Zer hendik ere ala jarraitzen dugu, jendea borrokan dabil pisu bat izateko eta bere gauzak izateko eta orduan, eta gero guztiok nahi diogu hori norbaiti eman, edo norbaiti eskaini ez. Orduan, uste dut guztiz ez dela desagertuko. Nik lehen aipatu ezu gizarte individualista batean bizi gerala, norberak berez txilborrari behiratzen diola, nik uste dut hori gehiagora dijoala, sare sozialekin eta tendentziak esaten du individualismoa gora dijoala, ez? Claro. Baliteke eta izari hartuta,
hain estremora iritsita, batean izugarrizko biraketa ematea eta komunitatearen garrantzia hitz egitea, gizarte kohesioa mahai gainean jartzea eta denak esatea, urrutiegi iritsi gera guazen honi buelta matera, ez? Eta nik uste dut, baina mutur batera iritsi eta uste dut mutur hortara iristerakoan konturatu gaitezkela, kaso urrutiegi jungerala, ez, belaunaldi bezala, eta igual txipa aldatzen degula. Eske txipa aldatzearena eta hori, bai, baina betiri kapitalismoaren barruan. Orduan, gaur egun adibidez dago super de moda, no? Co-living, pixua partekatzea eta dirutza ordaintzea eta no seke, baina sartzen dute co-living. Baina hori zer da, hori da berriz ere kapitalismoa, gauza da, nik izan duen ordaindu elkartuko gara iruzpalago ordaintzeko, baina berriz ere ordaintzean eta sistema honen azpen egotean eta, sabes, orduan, bai, komunitatearena eta hori nire ustez teorian superpolita da eta superzoragarria eta saiatu gaitezke, baina eske kapitalismo hor badago. Ez dut utziko. Eta pizka prekaritatean romantizazio hori, ez da? Total, eta politsaltzea, baina... Baina, ni komunitatea didanean, nire burura etortzen zait, ni bizi izan naiz beti Donostiako Partezarrean, ez? Partezarrean auzo izaera galdu egin da diez, turismoarekin eta auzo izaera horraz ari naiz, elkar laguntzearena, egingo dizut hau, egingo dizut bestea, jore, nik uste eta diez galdu dela, eta horrelako ekintza txikietan dago eguneroko komunitate izaera hori, ez? Ni hortaz ari nintzen, ze komunitate askotan oso zabala da, baina hortikan, ez? Eta utziko dizut etxea, eta egingo dugu ez dakiz zer, eta elkar laguntzea, ez? Bakoitza dituen baliabideak, elkartu eta mahai gainean jartzea, ez? Argi ongi gongizatkela berriz ere azaltzea, hitz egin dugula 3 pertsona txuri, egoera ekonomiko honekoak eta debatea egon dela eta gure iritzia erakutsi dugula, baina ikuspuntu honetatik. Orduan, bueno. Hitz egin dezakegu beste egoera batzuen inguruan, baina guk ez ditugu egoera horiek bizi izan orduan. Eta honi buruz hitz egiteko momentu eta leku zehatza hau da, baina da arratsalde batean, segurenik bere ahotsean hitz egin dezaken jende asko, dagoena, prekariotan, bere bizitza eta bere gurasoena sustengatzen. Hausnarketa horrekin amaituko dugu gaurkoa, eskerrik asko Iroi etortzearren eta pantailaren beste aldekoi eskerrik asko 3. denboraldi honetan ere gurekin egotearren. Etenaldi txiki bat egingo dugu orain eta zuek segi zulak eta meloiak zabaltzen. Bitartean badakizue, zaindu.